historiaurrea bitan banatzen da. Alde batetik harriaroa eta bigarrenik metalaroa. Harriaroan 3 aldi bereiz ditzakegu: paleolitoa, neolitoa eta beraien artean dagoen aroa mesolitoa. Metalaroan kobre aroa, brontze aroa eta burdin aroa aurki ditzakegu. Ardatz kronologiko honetan ikus dezakegunez, historiaurrea da arorik luzeena eta bere barnean harriaroa da metalaroa baino askoz luzeagoa. Eta paleolitoa izango da aldirik luzeena, 3tan banatzen dena: behe paleolitoa, erdi paleolitoa eta goi paleolitoa. Mesolito eta neolitoa askoz laburragoak dira. Paleolitoa gizakiaren historiako garairik luzeena da. Paleolito hitzak antzinako harria esan nahi du, eta tresnak egiteko hasierako teknikei buruz ari da. Teknika hauek zilez harria jotzean oinarritzen dira, nahiz eta garai honetan egurra eta hezurra ere lehengai moduan erabili izan ziren. Orain, paleolitoren aldiak aztertuko ditugu. Lehenengoz, behe paleolitoa. Arkeologoen arabera, hominidoak lehen harrizko lanabesen erabilpenarekin hasten da. Orain dela 3 milioi urte, homo sailkapenean sartu aldiren lehendabiziko gizakiak agertu ziren. Homo habilisak duela 2,5 milioi urte inguru harrizko tresnak garatu zituen eta sua kontrolatzen ikasi zuen. Duela 1,5 milioi urte, homo habilisen tokia homo erectusek hartu zuen. Europara etorri zen gizakia. Erdi paleolitoa. Europan duela 300.000 urte hasi zen, lebaloa teknikaren garapenarekin. Duela 30.000 urte amaitu zen neandertaleko gizakiaren desagerpenarekin. Garai honetan, harrizko lanabes batzuk hedatu eta garatu ziren, kultura musteriense garatu zen. Neandertalen ezaugarri fisikoak eta kulturalak ongi ezagutzen ditugu haitzula askoren azternei esker. Azkenik, goi paleolitoa dugu. Azken glaziazioaren garaian kokatzen da duela 35.000 eta 10.000 urte inguru. Ezaugarri nagusiak hauek dira: gizaki modernoaren, homo sapiens sapiensaren etorrera, historiaurreko artearen leherketa, labar pintxurena, lanabesak lantzeko teknika berrien agerpena, adibidez jaurtigailuak edo hezurrezko industriak. Mesolitoa, paleolito eta neolitoren arteko trantsizioa da. Neolitoa da nekazaritza eta abeltzaintza asmatu zirenetik metalezko lehen objektuak fabrikatu zirenera arteko garaia. Metalaroa dugu. Metalezko lehen objektuak fabrikatu zirenean hasi zen, eta idazketa asmatu zenean amaitu zen. Paleolitoa aztertuko dugu. Paleolitoan, gizataldeak toki batetik bestera ibiltzen ziren janariaren bila. Horregatik, ez ziren denbora guztian leku berean bizi, nomadak ziren. Normalean, ibai edo laku baten alboan kokatzen ziren, hotz, urazko eta jateko landareak zituzten tokietan. Horrez gain, animaliak edatera gerturatzen zirenez, errezago ehiza zitzaketen.
Leku epeletan aire zabalean bizi ziren. Leku hotzetan aldiz, leizetan edo kobazuloetan babesten ziren. Batzutan, kobazuloetako sarreran kokatzen ziren. Etxebizitzak animalien hezurrez egina zeuden, eta larruz edota zuhaitzetako adarrez estaltzen ziren. Familia zabalak bizi ziren hauetan, 10 metroko luzera zuten. Tenperatura egokia mantentzeko animalien koipeak. Gaur egungo gizarte batzuetan, etxebizitza mota hau mantentzen da. Paleolitoko talde antolaketa. Paleolitoko gizakiak familia gutxi batzuez osatutako tribuetan bizi ziren. 20 eta 40 bitarte izan ohi zen tribuetako pertsonen kopurua. Klanak ziren talde bereko pertsonez osatutako tribuen multzoak. Tribuko kideek elkarri laguntzen zioten eta elkar babesten zuten. Tribuak harremanetan egon ohi ziren elkarrekin. Batzuetan baterako ehiza partidak antolatzen zituzten eta gero harrapakina banatzen zuten. Beste batzuetan, tribuek aurre ematen zieten elkarri indarkeriaz lurralde baten kontrola eskuratzeko. Taldeko kideen artean ez zeuden botere edo aberastasunaren ezberdintasunik. Halere, lidere edo buruzagi batzuk bazeuden. Haiek taldearen jarduerak zuzentzen zituzten. Ziurazki, ehiztari indartsuenak izango ziren. Funtzioak sexuen arabera banatzen ziren. Emakumeek eta umeek fruitu bilketa egiten zuten. Elikagai gehienak fruituak eta sustraiak bilduz lortzen zituzten garai horretako gizakiek, beraz, lan hau oso importantea zen. Gizonek ehiza eta arrantza egiten zuten. Agureak jakintzutzat hartzen ziren, eta horregatik tribuak zuzentzen zituzten eta ezagutzak gazteenei transmititzen zizkieten. Horrez gainera, narrazioak kontatzen zizkieten, taldearen historia azaltzeko. Taula honetan, paleolitoko asmakuntzarik inportanteenak laburtuta dituzue. B. Paleolitoan, sua. Erdi paleolitoan, industria asko garatu zen. Eta goi paleolitoan, olio lanpara, labar artea, eta orratzak edo arkoa eta geziak nabarmendu ziren. Duela 500.000 urte inguru, sua kontrolatzen ikasi zuen gizakiak. Aldaketa nabarmena ekarri zuen horrek. Hauek gauzatu baitzituen. Leizeak argitzea, berotzea, janaria prestatzea, animalia basatiak lekutzea eta tresna hobeak fabrikatzea. Paleolitoko tresneria. Ehizatzeko, arrantzatzeko edo animalien larruekin arropak egiteko, hainbat tresna erabiltzen zituzten gure arbasoek. Paleolito hitzak aintzinako harri esan nahi du, eta garai hartan gizakiek fabrikatu zituzten harrizko tresnengatik erabiltzen da. Harrizko lehen tresnak oso zakarrak ziren. Bata bestearekin kolpeatu zausten zituzten errekarri sinpleak ziren, horrela, aho zorrotz bat zuzten zuten agerian. Geroago, beste harri mota batzuk erabiltzen hasi ziren, adibidez, silesa. Kolpekatzean, harri-puska izeneko hainbat zaflametzan hausten zituzten. Labanak, nahiz gezi eta lantzen puntak. Sortzeko erabiltzen ziren horiek. Bi aldeko aizkorak ere egiten zituzten. Bi aldetatik ebakitzen zuten harrizko aizkorak hain zuzen ere. Beste tresna batzuk, animalia hezurrez eta adarrez egiten zituzten. Larruak josteko orratzak eta arrantzatzeko arpoiak eta amuak. Josteko ehizatzen zituzten animalien tendoiak erabiltzen zituzten hari gisa. Paleolitoko elikadura.
Elikadura batez ere sarraskietan eta fruitu bilketan oinarritzen zen. Ehiza, elikadura osatzeko baliabide nagusia bihurtu zenean, organoak jaten zituzten, gibela, garuna, giltzurrunak eta bihotza adibidez. Hauek proteina iturria ziren, eta honek garunaren edukiera handitzea lortu zuen. Itsaskiak ere euren elikaduraren parte inportantea ziren, batez ere erdi paleolitikotik aurrera, Homo sapiens garatu zirenean. Moluskoak eta arrain mota ezberdinak dietaren partea ziren. Gure arbasoen lehen sinesmenek zerikusia zuten naturako indarrak eta astroak gurtzearekin. Gizakien bizitzan eragina zuten espirituak zeudela sinesten zuten. Sinesmen horien arabera, espiritu horiek ehizatzen laguntzen zieten, gaixotasunengandik babesten zituzten, gaixotasunak eragiten zizkieten eta heriotza ekartzen zieten. Horregatik, espirituen mesedea eskuratzeko erritu magikoak egin ohi zituzten. Neandertal gizakia izan zen hildakoak lurperatzen hasi zen lehena. Ez dakigu zergatik egiten zuten, agian maite zituztenenganako errespetua adierazteko, edo heriotzaren ondorengo bizitza sinesten zutelako. Askotan, objektu baliotsuz, armak, lepokoak eta bar osatutako ajoarrekin inguratzen zituzten hildakoak. Espainian, historia aurreko aztarna ugari aurkitu dira. Orain arte, Granadan topatu dira giza aztarna zaharrenak. Baina, Atapuerkan, Burgos, paleolitoko aztarnategi arkeologikoen multzo garrantzitsu bat dago. Multzo horretan, orain dela 800.000 urte inguru, bertan Homo antecessor espeziea bizi zela frogatzen duten aztarna ugari aurkitu dira. Homo antecesorra da. Ondoren, beste bi gizaki espezie bizi ziren Iberiar penintsulan. Neandertalgo gizakia, orain dela 60.000 urte inguru, eta Homo sapiensa duela 40.000 urte. Kantauriar inguruko labar-pinturak Homo sapiensek eginak direla uste da. Labar-pintura horien artean, nabarmentzekoak dira Altamirakoak, Kantabrian daudenak. Paleolitoa Euskal Herrian. Euskal Lurraldean historia aurreko aztarnategi ugari daude. Duela 200.000 urte inguru bazeuden gizakiak Euskadin. Paleolitoan lehen arte adierazpenak agertu ziren gure lurraldean. Horretarako, gehien erabilitako baliabideak leizetako horma harritsuetako pintura eta grabatua izan ziren. Sabaietan, naiz hormetan egiten zituzten. Euskal Labarra artearen adibide nabarmenenak, Santi Mamine, Atxerri, Ekain eta Isturitz ziren, edo dira. Zenbait azternategietan, era berean, animalia hezur, ehiza arma eta lan tresna ugari ere aurkitu dira. Kuadro honetan, paleolitoko ezaugarri nagusiak dituzue laburtuta. Espero dut erabilgarria izatea.